Espainiako gortetako hauteskundeak izan dira gaur. Hego Euskal Herriko herritarrek 23 diputatu zituzten aukeratzeko eta aukeraketa egina dago jada. Ikusmina zegoen Espainiako eskuinak zein emaitza lortuko zituen gurean. Aldamenean daukat Maider Galardi politikako erredaktorea. Maider, nola gelditu dira emaitzak Hego Euskal Herrian? Bai, Hego Euskal Herrian bi diputatu besterik ez dituzte lortu Espainiako eskuineko alderdiek. Navarra Suma izan da garaile Nafarroan eta horiek izango dira Espainiako Kongresuan izango diren bi diputatuak. Alare kontun hartzekoa da 2016ko hauteskundeetan PP eta UPNek lortutako bozak baino 1000 gehiago lortu dituztela, beraz Ciudadanosekin egindako batuketa horrek edo akordio horrek ez die gehiagirako balio izan, kontuan hartuta aurreko hartan 20.000 boto gehiago lortu zitula Ciudadanosek. Bestetik, EAJ-aren nagusitasuna ikusi da. Aulki jokoa ere izan da bai Araban eta bai Nafarroan. Bilduk aulkia gora eta bera ibili du, Araban PP-ren eta Bilduren artean ibili da eta Nafarroan PSN-ren eta Bilduren artean. Nola gelditu da azkenean? Bai, Nafarroan azkenean PSN-ek eraman du aulkia, baina ikusteko dago ere atzerriko botoekin 2000 bat lagunek eskatu dute atzerritik boza emateko aukera. Ikusteko dago datozen egunetan ikusiko da ea zein den eserleku edo aulki definitibo hori. Araban ordea, bai, Araban Iñaki Ruiz de Pinedo EH Bilduko ordezkariak lortu du Javier Maroto PP-ko hautagaiari aulki hori irabaztea, lehen aldiz PP-ek ez du lortuko, ez Araban eta ez da Bizkaia eta Gipuzkoan ordezkaririk. Eta hori esanguratsua da, baita ere zuk aipatu bezala EAJ-aren gorakada, EH Bilduren gorakada, eta kontuan hartuta ere 2016an Elkarrekin Podemos izan zela Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan indar nagusia, orain berakada izan du, ez ordea PSEek 60.000 boto irabazi baititu azken hauteskundetatik. PSEek irabazi ditu botoak Hego Euskal Herrian, Espainian PSOEren nagusitasuna ere nabarmena izan da. Hala izan da, PSOEren garaipena oso argia izan da, ikusmin handia zegoen Espainian lehenengo aldia zalako eskuina zatituta joaten zela hauteskundeetara, Vox, PP eta Ciudadanos nolabait panorama berri bat aurkeztu dute, ziklo politiko berri bat hasi dela esan daiteke, baina esanguratsua da hiru alderdi hauen botoen batuketak eserlekuetan behintzat ez zuela gorakada bat ekarri eskuinaren aldetik. Orain arte PP-ek eta Ciudadanosek 169 eserleku zituzten Madrilen, eta gaur egun hiru alderdien batuketak eserleku gutxiago ematen ditu, 147 hain zuzen ere. Eta esan dezun bezala, nabarmena izan da Pedro Sánchezen garaipena, oso ondo jakin du eskuinaren zatiketa horren aurrean moderatuen edo moderazioaren diskurso edo mezu hori zabaltzen, eta horrek botoetan erantzun oso irmoa izan du. PSOEek aurreko hauteskundeetan inoizko emaitza txarrenak izan zituen 85 ordezkarirekin, eta oraingoan berriz 123 ordezkari lortu ditu. Parte hartzeak ere lagundu dio, eta bestetik nabarmendu behar da Unidos Podemosek ere porrota handia izan duela, are handiagoa izan da Alderdi Popularraren porrota, izan ere 137 eserleku zituen duela 3 urteko emaitzetan, eta oraingoan 66 eserlekurekin baino ez da gelditu. Beste foko bat Katalunian genuen, han Alderdi Abertzaleek ere babes handia lortu dute, ezta? Hala da, RC-ek lehenengo aldiz Espainiako hauteskundeak irabazi ditu, 15 eserleku lortu ditu, eta orain arte okerrez banago 7 zituen. Beraz, garaipen oso sendoa lortu dute independentistek, aintzat hartuta gainera kanpaina politiko honen ardatza edo kanpaina politikoa erabat baldintzatu duena izan dela prozesu soberanista, ez, horrek eragin du gizartean halako polarizazio bat, eta horren aurrean Kataluniak erantzun sendoa eman du. Parte hartzea Katalunian oso handia izan da, uste 18 puntu egin dituela gora, eta horrek ere esan nahi du herriare jarraitzen duela bide prozesu soberanista hori babesten.
Gauza korrela, Espainian nola geldituko litzateke gobernu osaerarako aukera? Ba, orain Soeren gandago giltza, Pedro Sánchezena da hitza, bi aukera dauzka, batetikan Ciudadanosekin askiluke gehiengo osoa lortzeko, beste aukera berriz Unidos Podemosekin izango litzateke ba, gehiengo simple bat lortuta. Orduan, seguruena da gainera ba, independentisten babes hori ez dula behar aurrera egiteko eta ikusteko dago datozen egunetan zer nolako aukerak eta egiten duten sozialistek. Datozen egunetan gertatzen ari den guztia adi jarraituko dugu beraz eta saiatuko gara xe zuei guztia ondo azaltzen. Berria.eusen eta berriaren eguneroko papereko egunkarian.